Iepa egunon, osteguna, otsaiak 3, gaurko egunez duela 500 urte, 1522ko otsaiaren 3an, Gaztelako komuneroen iraultza amaitu zen Toledoko matxinadaren porrotarekin. 1519an, Gaztelako burgesia ekoizlearen artisauen, behe nobleziaren, kleroaren eta nekazarien artean ezinegona hasi zen tronura igo berri zen Carlos enperadorearekiko. Honek bere burua Germaniako Erromatar Inperio Santuko enperadore izendatzeko dirua biltzeko asmoa baitzuen Gaztelan, besteren artean. Gaztelako hiriak enperadorea desobeditu eta erreinuko gorte eta batzar nagusiak eratu zituzten. Hiriak bertako botere iraultzaileen esku utziz. Aro modernoko lehen iraultzatzat hartzen da. Iapa!